Gernika Lumoko EAJak prentsa oharra argitaratu du. Ohar honen arabera, udaleko gobernu taldearen ekinbidea eta herrirako zenbait egitasmo blokeatzea leporatuta, Gernika Lumoko EAJ PNV-ren aurka prentsaurrekoan, guztiontzako herria taldeko zinegotziek esandakoen aurrean, EAJak esan du tamalgarria iristen zaiela horiek euren ezintasunak eta elkarrizketarako gaitasun eza adierazpen publiko handinai bezain faltzuekin estaltzeko saiakeretan tematu izana. Erakunde demokratiko baten oinarrizko funtzionamenduaren ezagutza izateak irakatsi beharko lieke, EAJaren hitzetan gobernuan dagoenari dagokiola elkarrizketarako eta negoziaziorako bideak zabaltzea akordioak lortze aldera. Batik bat, berori gutxiengo nabarmenean dagoenean. EAJaren hitzetan, Gernika Lumoko EAJ ondo zehaztutako programa batekin aurkeztu zen 2023ko udal hauteskundetara eta bosen osteko akordioa lortu zuen aipatutako plataformarekin. Beronek modu publiko eta nabarmenean hautsi zuena. Hortik aurrera, konfiantza politikoa eta pertsonala guztiz apurtuta geratu zen. Karguan kosta jarraitzeko asmoarekin, umekeriazko aitzakiak baliatuta EAJaren hitzetan, norbere berba betetzen ez denean gertatzen den legez, horixe jeltzaleek diotena. Ondorioz, guztiontzat herriak eta bere alkateak ez dute hiritargoaren gehiengoaren babesik eta euren ekimen guztiak adostera behartuta daude. EAJaren hitzetan bereziki udal aurrekontuei dagozkienak, baina gehiengo osoa balute bezala gobernatu nahi dutela. Horixe EAJaren hitzetan elkarrizketarik barik, hor dagoekin eta euren arduragabekeriaren errua oposizioari leporatuz. Udalaren jarduna ulertzeko modu horren ondorio dira esaterako, udal langileek euren langiroa salatuz adirazi berri duten ezinegon publikoa edo 2022tik udal aurrekonturik ez izatea. Gernika Lumoko EAJak bere hauteskunde programaren eta une oro hartutako konpromisoen arabera ekingo diola esan du. Ekimen politikoa udal gobernuari dagokio eta ondo egingo luke EAJaren hitzetan bere erretorika populista alde batera utzi eta duen ordezkaritza maila oso mugatuak behartzen duen legez, humiltasunez negoziatzera eseriko balitz. Hala ezean, udalak kudeatzeko euren ezintasunaz hausnartu beharko lukete EAJaren hitzetan. Bai, emango zu. Ez. Esan, bueno.